Kerman animalia dendan. Egunon. Egunon. Kaixo. Aizu. Denetarik daukazu, Bai, denetatik handa. Bai. Eske, ibili naiz, denda osoan ikusten eta animalia guztiak gustatzen zaizkit. Baina orain, dudamugan nago. Ze nik, animalia osoak erosiko nituzke. Baina idean bat ere dutko zu, ez? Ba, zerbait animalia, baina ez oso handia, zerbait oso txikia. handia. Ze amak berritu ditu etxeko gela osoak. Eta bestela nirekin aserretuko da. Ba, txakur txiki bat, ekotxeko dizut, a ber? A ber, txakurra. Bai, haize polita, baina... Gero, egun osoa, zankoak ematen dute. Ez, beste txikiagoa. Txikiagoa, Bai. hamster bat. Keba. Hauek gero, bazter guztietan. Eskutatzen dira, ez. Eta loro bat orduan? Loro bat. Bueno, hauek egun osoa pipa jaten daude, Erosten duzu, pipa pakete bat eta pakete guztia jaten duzu. Eta gainera, azal guztiak lurrera. Ez dakit. Bueno, euskera zaki. Ez, ikasten nahi da. Baitu, euskaldun berri, ni bezala. Ez nahaztu guztiak eta osoa. Kontuan hartu ez dela gauza bera, tarta guztiak jatea edota tarta osoa jatea. Horren bestez, loroak pipa guztiak jan dituela esango dugu, edota pipa pakete osoa jan duela. Hau da, pakete bakarra, baina barruko pipa guztiak. Orduan igual untxi batze, ez dute pipari jaten. Eta horrela, amak ez dizkit trabari jarriko. Baina, nik ez dut hemen untxirik ikusi. Ez, hementxe bertan daude. Bai. Eta ze politak. Ui, baina, pizkatu zain txarra dute, Bai, ez. Lemala detxe pixkak. Bai, ez. Amak arazoak jarriko dizkit. Eta dortoka bat? Dordoka bat, ideia ona, ze ez du piparik jaten, ez du usain txarrik botatzen, ez du salatarik egiten, eta ez du azaskasa luzerik, bai, oso ondo. Eta gainera, mantxo ibiltzen dira, ni euskararekin bezala. Bale, dordoka bat. Bale. Ez nahaztu aditzaren numeroarekin. Ez dut piparik jaten edota ez dut arazorik nahi bezalako esaldietan aditz laguntzailea singularrean ipiniko dugu. Ez dira zuzenak izango hortaz, era honetako esaldiak. Ez ditut piparik jaten edota ez ditut arazorik nahi. Baina, hauek gero egun osoa ematen dute lotan. Eta zer egingo dut? Zalantzan nago. Uste dut goiz guztia hemen pasatuko dudala. Espera, ez. Badakit, ze, begira. Etorkizuna ikusten ari naiz. Etorkizuna hemen dago. Arrain bat erosiko dut. Guazen, dabutu baino leno. Baina ez oso handia, bestela arrainontzi guztia betoko du. Eta holako naranja bat, zenbide iruditzen zaizu? Bueno, honek ez ditu arreta handirik behar, eta? Ez. Bote honekin, hilabete terdiako daukazu gutxi gora bera? Horrelako arrain bat orduan da, arrain Vale. diesela orduan. Gaur Kermanek animalia dendan bazter guztiak begiratu ditu eta denda osoa zeharkatu du. Kontuz, ez nahastu osoa eta guztiak. Ez delako gauza bera, tarta osoa jatea edo tarta guztiak jatea. Horrekin, ados zaudeten irekin, ezta? Bueno, bestalde, adiz numeroarekin ere ez da oso fin ibili Kerman. Ez dut piparik jaten, edo ez dut arazorik nahi. Oiesek dira forma zuzenak, eta beraz, baztertu beharrekoak ez ditut piparik jaten. Argi geratu da, ezta? Bueno, zuek ere ez duzue lotxarik izan behar, euskaraz mintzatzeko, beraz, honekin edo arekin, baina egin.